Guk beti ematen duguna holkoa da, bira Gabon egunak, bazkari eta afari bereziak daudenak dia 5. Egun horietan disfrutatu eta ez pentsatu ezertan, eta jan nahizun guztia. Eta gero beste egunak, egun normalak bezala, ez ezer konpentsatuz, ez da ezer gertatzen aurreko egunean gehiago jan izanagatik, eta zure ohiturak mantendu eta beste egunak alik eta normalenak izaten saiatu. Eta ez izatea atzo asko afaldu nulako, gaur jarraituko dut gaizki jaten, eta ez dut kirola ingo, ze total, mendik 5 egunetara beste afari batakat, ez 5 egun horiek, normal eramaten saiatu, eta... Gero badaude paziente batzuk ja klinikoki normalanik eramaten ditutela, ezin diozula esan jan nahi dezuna, gero bestela gaizki eramaten dute. Orduan horiekin bai lanten dezula beste modu bat, bai hoi pertsonan arabera bai alda da, azkenean pertsona bakoitzak bere limitea bai ezaguten du, orduan pixkat kontrolatu limite horta iristeko eta listo, bino beste kasu guztitan, dia egunak ospatzeko, azkenean gaina sozialki eramaten dugun guztiak janariakin lotua dago, orduan, ezin dugu ez ezean, bitu nahi balin bai ez du jan, eta ez balin bai ez du nahi ez jan, hoi beste bai oso garrantzitsua da jakitea, ze asko presionatuak sentitzen dira, nik ez dute da nahi, ez detelako nahi, eta benga bai, eta orduan presio hortatik bai gestionatzen jakitea, eta ez sentitzea ez dare derrigortua ez, nahi dezuna ez egiteko.